Kaixo kazetaguneko lagunak ongi etorri bideotutorial berri batera. Ziur noizbait zenbaki ez ezagunen deiak jaso dituzula promozioak, maileguak edo iruzur saiakerak eskainiz. Eta badakigu zein gogaikarria izan daitekeen. Horrelako deiak nola blokeatu jakin nahi baduzu, geratu. Gure telefono mugikorreko deien aplikazioan sartuko gara. Ikus dezakezuen nire kontaktu zerrendan ez dauden hainbat zenbaki ditudala, eta mugikorrak spam izan daitezkela ohartarazten didala. Mugikorrak zenbaki horien berri eman diezagun aukera aktiba dezakegu doikuntzedatik. Horretarako, goiko eskuineko izkinan 3 puntuak aukeratu eta menua irekiko dugu. Doikuntzak aukeratu eta identifikador de llamada spam aukera bilatuko dugu. Baliteke zure mugikorrean beste izen bat izatea, baina antzekoa izango da. Eta hemen aukera aktibatzen dugu. Dei horiek iragazi ere egin ditzakegu, hurrengo erlaitza aktibatuz. Baliteke mugikorrak batzuetan spam zenbakia dela ez detektatzea, eta zenbaki hori blokeatu nahi izatea. Horretarako deietan sartu eta zirkuluaren gainean klik egingo dugu. Kontaktuaren barruan gaudenean blokeatzeko aukera bilatuko dugu, eta onartu egingo dugu. Hau edozein zenbakirekin egin dezakegu. Baliteke zenbakiren bat blokeatu nahi izatea, baina gure historialean zenbaki horren deirik ez izatea. Kasu horretan zenbakia eskuz idatz dezakegu. Goiko eskuineko izkinan 3 puntuak aukeratu eta menua irekiko dugu. Numeros blokeados aukeratuko dugu eta ondoren añadir numero. Zenbakia idatzi eta blokeatzea hautatuko dugu. Baliteke noizbait zenbakiren bat desblokeatu nahi izatea. Horretarako, menutik blokeatutako zenbakien erlaitzera sartuko gara eta blokeatuta ditugun zenbaki guztiak hemen agertzen direla ikusiko dugu. Ixa sakatuko dugu eta desblokeatzeko emango diogu. Azkenik, pixka bat drastikoa den aukera bat daukagu. Honekin zenbaki ez ezagun guztiak blokeatzen dira. Aukera hori erabilgarria izan daiteke batzuetan, baina kontuan izan zenide edo ezagun batek beste zenbakiren batetik dei diezagukeela eta kasu horretan ez genukeela deia jasoko. Eta hau da guztia gaurkoz, espero dut bideoa lagungarria izatea eta bideoa gustatu bazaizu ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalera harpidetzea. Hurrengora arte!